Kaixo eguerdi ondan nahi beste bin be, hemen txegara leharrien guzturkun eta guzturi aldean astean zehar gertatu diren albiztei errepasetxoa emateko eta horien astetik nabarmenenak aientzeko. Beraz, hasi egingo gara. Gorka Mojika, Iñigo Diegez eta Iraide Burgoa ondarrotarrak izan dira urten euren mailetan lehenengoak Zapatuan ondarroan egin zen Euskadiko triatloi txapelketan. Koasi ondarroako taldeko kirolariek maila ona erakutsi zuten. Lasterketaren podiumak ez zuen ez ustekorik ekarri. Espero moduan, australiarrek ez zuten utxik egin. Dena dela, euskaldunek maila ona erakutsi dute. Bestetik, ondarroko koasi triatloi taldeak txapelketa antolatzen lagundu zuten guztiei eskerrak emana izan dizkie. Muturkun aldiz, Juan den Domekan egin zen Arnoko 8. mendila azterketa eta ibilaldian, Bilabonako Ugaitz Artola eta Jolanda Gurendez Gasteiztarra izan ziren txapeldun nagusiak. Muturkuari dagokienez, Iñigo Agirre eta Maitane Aizpurua izan ziren lehenak helmugaratzen. Txapelketa antolatzen duen Burumendi mendi elkartea pozi geratu da. Ez beharrik ez dela gertatu eta parte hartzea handia izan dela esanez, urrengo txapelketa antolatzeko gogoz sentitzen direla gaineratu dute Burumendikoek. Mundakako arraunlari gazteek 5. bandera eroan zuten etxera joan den asteburuan Castron jokatutako txapelketan. Taldeko lehendakariaren esanetan, irabaztea uste baino horrezagoa izan zen. Aurten espero baino maila hobea eman dutela esan du taldeko lehendakariak. Bilduk agintaldiko lehen urteurreneko agerraldi egin zuen atzo Bilbon, eta urte osoko balantzea egiteaz gain, herririk herri urteurren hori ospatzeko hainbat ekimen antolatu dira. Mendesan, Udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak aurrera eraman nahi duten Biztalegreko proiektuari auzi helegitea sartuko diote herritar batzu. Printzipioz, helegitea sartzeko lehenengo pausua eman du proiektuaren aurka dagoen Biztalegreko Mahaia Plataforma. Biztalegreko Mahaia Plataformaren esanetan, Aldundiak eta Udalak aurrera eraman nahi duten proiektua ez da legezkoa. Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitatearen esanetan, Iaz, 921 familia jaso zuten diru laguntzaren bat. Biztanleek eskatutako hitzorduak aldiz, ia 4.000 dira. Datu hauek, 2010ekin alderatuz gero, iaz, 400 biztanle gehiago eskatu zuten laguntza.
Mutriku zero zabor taldeak aire garbiak biranazan egitaragoan martxan jarri zuen atzo. Ekimenak bi astetan zehar egingo dira, eta Gipuzkoako zero zabor taldeak elmuga Donostiako zagu ez auzoan jarri du. Elmuga hori, ekainaren 17an ailegatuko da. Egun horretan, ekitaldi koloretsu batekin, erraustegiko kolore grisa baztertzen aleginduko dira bertaratzen direnak. Ikusgarri zinema ez izteko, Lekeitioko udala akordu batera iritsi da, Fides Norte kooperatibagaz eta Lekeitioko parrokiagaz. Udalak, aretoaren galera aurre ikusita, Fides Norte enpresaren defizitari aurre egiteko diru laguntza ematea onartu du. Laguntzaren ordain modura, zine aretoa erabiltzeko baimena lortu du udalak. Halaber, herritarrei aretoa erabiltzeko konbitia luzatu die. Euskalgintzaren alorreko hainbat lagunez inguratuta, Ondarroko udalak UEMA ekitaldia egin zuen atzo Ondarroko kafe antzokian. Bertan, udalerria barriro benman komunitatearen parte izateak dakarren garrantzia azpimarratu zuten. UEMAn sartzeko erabakia apirilaren 26ko osoko bilkuran hartu zuen udalak. Bueno, Ondarroko udaletxik hartu lau erabakixe UEMAn sartzeko udalerri euskaldunen mankomunitatean. Eta hori erabakixe zeuekin danokin konpartuteko antolatu lau erabakixe. Eta batuga euskeri inartu eta normalizazioa bultzateko. Ba, orduan ba, danon hartin, lortuko gu ez? Lortuko? Lortu gu. Euskari normalizazioi, eta bide horretan pausuk emateko kompromiso hartu leguela. Eta horti dator barriro behu eman, uemako kide izati. Anima da noi, hartu dozuen, euskara txitxeko hartu dozuen kompromisoa aurrean jarraitzea, udala bide lagun izango zuen, baina udalak be bide lagun bizatxue. Eta beste baik eskerrik asko. Gero handa euskaldu me, eta gero euskaldu euskaldu. Makina zemengo atxondo kiroldegia umez beteko da bihar igerik eta erakustaldia dela eta. Urte guztian egindako lana biztaratze aldera, 200 umek uretan bezalto egingo dute. Gaur hasi eta domekago izaldera arte, Ondarroako Kaminazpi auzoak jaiak ospatuko ditu. Gaurko playback lehiaketagaz eta biharko egun osoko egitaragoagaz, hainbat eta hainbat lagun urreratuko dira Kaminazpira. Amorotoko oleta auzoan aldiz, Pasko jaiak bi arraziko dira ospatzen. Kontzertu potenteak eta beti-betiko ekintzak ez dute aurten behu txik egingo. Jaiak astelenean amaituko dira ohiko estriptizagaz. Gaurko zauzi izan da guztia, eta albiztegian nolabait amaitzeko, joan den zapatuan Ondarroako kafean txokian, Metalmania eta Alto Voltaje taldeek eskaini zuten kontzertuko zatitxo bat eskainiko dizuegu. Beste barik, gure aldetik gogoratu informazio gehiago aurkituko duzuela hitzaren papereko edizioan, eta webuneetan be informazioa, bideoak eta argazki galeriak ikusgai dituzuela. Beste barik, onda izan. Tomam gile bol! Zengale ez da zuzau! Eta zinan urau! Atxilak emberia! Thank you.
Gure arte. Ara bere mugir, no, eh?